Kaixo lagunok, ongi etorri txorienera, Arratsaldeon, Arratsaldeon, eguerdion ja. Amabitatik aurrera batzuk esaten da, Arratsaldeon izan, berda. Niretako muga da, baskaldu ostien. Hirurak izeten badie. Eta esto baskaldu, ondikoan egunon. Bai? Eta baskaldu ostien ja. Baskaria da referentzia? Niretako bai. Baitu. Beraz, ondikoan egunon. Egunon denoi eta ongi etorri txorienera, gaur gorengo errezeta batekin gatorkizu ezuei. Eta gorengo esan dioz, azkenien inbar duguna da, oilaskoa gorengo saltzarekin. Hau da, betiko saltza klasikoetako bat, frantziar sukaldaritzakoa, eta hori ikusten da gehien gurina, esnegaina eta izango dituguna. Oso errezeta erraza, eta gero lagungarri moduan nik pasta pixka jarri diola, baina beste patata batzuekin, barazki batzuekin, legunen egon ginen ez hitz egiten ez, pasta ezer gabe normalen ez dela jaten, gu bai jarriko du aldamenia, baina gero saltza hori izango du, ordan ezer gabe ez da jungo pasta. Baina kontatuko izu errezetan nola ingo duen, eta gero lanian hasiko gara. Oilaskoa lotu eta uretan galdarraztatuko du 3 minutuz. Limoi erdiairekin igurtzi, eta gero hartu eta barazkiarekin da saldarekin ordu betez egozingo dugu. Lortutako salda horrekin belute bat ingo dugu, eta gero oilasko ataletan hor sartu, eta pasta egozi pixkatekin zerbitzatu ingo dugu. Orduan, printzipioz, ikusten duzu erreza da, ingo duguna, oilaskoa berez egozita doa, ez digu ezer ingo, bai erakutziko dizuet oilasko bat lotzen. Bai? Eso, prato. Hola, nanketatik, ez? Ketatik bakarrik? Hemendik, nik lotuko naben hemendik. Eta hemendik bisokakin? Eta hemendik. Holan. Holaxe, laukin, ez? Zelan, a ber, kontau. Teknika hau, Hemen hartzen da, lehenko da soka behar da, guk egia da bitu. Ostalitza eskolan, oilaskoak etortzen ziren, guk ikasten genuen garaian, 80 lehenko da behin, tripa eta guztia. Ordan, sartu behar zan, eta honek utza egiten du, eskuatatzen, eta egiten du, nik ikusi ditut, 2 pertsona mariatu indirena horreko, azen nazkata! Benetan? Mariatu. Sukaldarixak? Ikasten, lehengo mailan. Ostalitzako lehengo mailan. Eta mariatu indiena horrekin. Karreria utzi da, joan zen ez dakit. Hasiera, ez dakit, holako gauzak egiten dira, ez? Eta tripak arraina eta garbitu mardia. Hori, eta gero, lumak eta izaten zituzten ez, erre eroin behar izaten zen, garbitu behar izaten. Bai, hori ikusi izan dut. Orduan, ipurdia, lehengo ipurdian hartu, eta holako, buelta bat ingo dugu. Tak. Bai, ontsa ipurdixak eta garbi etorten die, niko sartzotzat limoitxo bat beti. Bai. Gero, hartzen duz hemen biankak. Bai. Holan lotu. Bai. Torre honan zau, ona. Tak. Eta gero, etortzen da hemendik, atzera, buelta ematen diogu, eta egoak harrapatuko ditugu. Bakizu zean BDSM? Zer da hori? Zuko jasko egiten zabizena. Eta zer da? Ez. Ordutegi infantien gauz da, kontako etzuk kamaratik. Bale. Lotzen da, ikustu oso. Guk, egia da, ostalitza eskolan, segitzen bat egin genituen da, ordutik ez da egiten dudan, behin ero egin duen, eta orain digu goratzen diz. Beitu. Eta gero, hemen, aukera horti beste buelta bat eman, lepoan, hemen, sama apura luzea eukin beharko luke, hartu, korapillo bat emango dio, beti, 2 ematen badiu, gero, beraz, errezeta baten, jarten da benian oilaskoa garbitxu inbidala, ez da garbitxu inbidala holan eura eta xaboiakin, baizik eta hori lumak kendu, eta, apurtxo bat, eta barrena hori da, garbitxu. Oso ondo. Urrotza, eta irakiten hasten danetik, hau da, ingo duna garbitu, zikinak eta kenduko dizkio. Irakiten hasten danetik, honi, Ura toperaino jarri dozu, gero ez dakit irekin ingo dauen da. 3 minutuko irekin aldi bat izango. Eta bien bitartean, gero oilaskonek eramango ditu barazki batzuk, ez? Kipula, porrua, holako txorta bat egin ditut hemen ereinotzakin, da eskaiarekin, da presiarekin. Buke garni. Eta zenarioa, limoia igurtzeko, zuk legunean posterako erabiltzen nuen holako bat eleku. Dana aprobetsatzen dago hemen txorienen. Eta hauek prestatzen jungo naiz, honek irekin aldi bat inbitartean. Oso ondo. Oilaskoa, batzuk nik jartautenian, irakurtza dutenian, oilaskoa garbitxu inbidala, igual batean batek pentsauko dau, hori urakin eta garbitxu bidala, baina horrek ez dauka zentzurik, azkenean, egosten dugunean edo laberatzen dugunean, izaten da normalian bakterio asko eramaten ditxulako. Baina azkenean hor danak hilitzen die.
dauke, garbitu urarekin, gaina esaten da, urarekin garbitzen baduzu oilasko bat, arraska batean ero, oilaskoaren azalak baterio asko dauzka, ez? Arraskan geratu aldirela, eta gero ez dakit, bueno, ez dakit, ni normalean gero garbitu ingo nuke, baina letxua imaginatu, ero garbitu behar baduzu, ero beste, holako, ez dakit, kutsatzeko aukera dagoela, ez? Garbixa izan bidala. Arraska garbitxu bidala. Bai, arraskia garbitxu marra. Eta ala ere, ez dakit norbait gaur egun oilaskoa. Bueno, bai, etxean hil badu eta hori, baina gero lumatzean hori, eta gero pixkatan garbitzen da, baina uretan garbitxu. Eta erosten ditugunak bai, bere garbiketa prozesua eta aukitzen dago, azkenean normalian edo gehienak industrialak die, naiz eta arategikoa izan da ona izan, hau da baserrikoa eta, baina, prozesua bai jarraitzen dago industriala, ez? Naiz eta txikixagoa izan. Nik ezagutzen dut broilerra, holan, oilasko industrial bezala, da, oilasko mota pila bat dauz, baina dago arraza bat, deitzen dela, broilerra. Eta hau da, elikadura industriak garatutako espezie berri bat, oilaskoana, berri bat, ezagutzen duguna, da guk supermerkatuen eta aukitzen duguna. Azkarra, handitzen da, handiagoa egiten da. Eurei, ze interesaten gaki, geixa usaltzia, azkarra usaltzia, eta handixagoa izetia. Orduan, garatu daue, arraza hau, normalien, 35 egunetan, ja, heltzen den bere garatze prozesura. 35 egunean. Zupentzau, euskal oiesko batek, ez, hemenguak, bi hilabete gutxi. Bai, 84 egun, bide dau, minimo, hiltzeko, ez? Orduan, 35, pentsau dela, horren erdixa, baino gutxi hau. 35 egunetan. Eta horrek izaten dibe bai, haundixauak, askoz be haundixauak garatzen dira, askoz be azkar hau, eta horrek askotan itxen dau, hau, gorputza da, hain haundixa, zeinek bere hankek edo oilasko izterrek ezin daue hori dana jasan, eta orduan ez da indarrik, eta ez die mugitzen, ez daukie gaitxasuna hori. Ziurren ere kaiolan egongo dira eta mugitzeko aukera handirik ez dut izango. Hemen, ordean nik, lumagorriak hor, gure inguruan, arrazolan, badago astegi bat, eta handago arrazolako bide berdea. Aukera daukazue, nik uste dut izango dela, eta ez da inoiz juntzaren. Bai, paseo politxa. Oso politxa izango da Bizkaiko, Euskal Herriko ibilbide politxenetakoa, umekin da pasioan egiteko, eta politxa da, han ikuste dituzuela, goizean, irekitxe zaizkia ateak, daukate olako txabol handi bat, ero etxetxo handi bat, eta ateak azpikoak irekitzen dira, eta ero oioak, oilaskoak aukera daukate, barruan egoteko, ero kanpoan egoteko, baina kanpoan badaukate olako zelai handi bat, belarrakin da, dani ibiltzen die gora eta bera, korrik handezta izan. Eta honek, oilasko besteak industriala bauzak daukate, aragia xamurraua, bigunaua. Zeratik, ez dutelako ariketarik egiten. Hori da. Orduan, hori da, betxa, imaginatu, adieraz zerbait jatean. Horra horrean dauen tipo hori, erretzen duzu labean, ero erretzen hauzu niri, nire aragia gogorra gongo zan. Bai. Ez? Horrena egongo zan xamurra, goxoa, piguna, goxoa ez dakit, zapore gutxiagokin. Ez ziozu kasurik egin, Patri, ez sartu bere jokoan. Baina kontua da... Zua zizara berakin sartu. Nik nire lagunen inoiz gertatu zait, baserriko ioa ero normalen jaten dugunez, etorri zan dia, eta, karo, esan, oiasko hau gogorra da, ez, gogorra ez, horrela da. Bai, bere testuria, berez Holanda, ez? Niri pasagaten behin Indonesian, 2008an inauen bidai bat, eta ara joan oiaskua jaten da, esan leku bat oso bertakua. Hau da, ez da, esan, igual turisten dako leku bat olan dotoria esan, holako kaleko postu bat. Eta bertan, eskatu ginen oiasko izterra, hango saltza batekin, eta zan, oso fina, oso argala oiaskua. Gero ikusten genitxunan, landatik oiaskua korriketan, da nik guk esaten gan, horrek, ez dakize jango dauen horreko oiue, baina guk oitxuta gauzen oiuekin konparauta zien, argalak da. Orduan, aragisa bezan, argala, zauen, goxo-goxua, benetan, oso goxua. Baina, karo, igual pertsona bakoitzeko, eskatu biko gauen, bi izter. Karo, edo oiasko zua, etzan oso, hori, lodixa. Zan argaltxua. Baina, hori indian ero ez da, ikusten dien irudia beia, ez dituzte beia jaten. Baina, han ikusten dien beia kaletik eta ikusten dien, holan dauz, hilarri jarra dauz, Horrek alien bizideze jango dago horreko itxauak. Ja, baina ez diete jaten emoten ero gixakoi. Bueno, ez da hit.
Batzui bai, beste batzui ez, hausuan arabera imaginatzen dut. Baina bai, gauzia da, zu konparatzen bozu lumagorri batekin, honek lumagorrixak die gure Euskal Herriko oiuak, eta horrek gaukitzen daue izenak, eta esaten da moruan lumagorrixak, hanka horixak, eta horrek ibiltzen die, aire librian, kanpuen, eta ikusten baitxuzu, konparatzen baitxuzu, badaude ezberdintxasuna ez. Horren bixun artean. Nik nahi xaudot, guria. Baina, hori aukeran bakoitzak ikusiko dau, ze kontsumitzen dauen. Hau da, eskolan egoten zinetenean, da zereginik ez ez nuketenean, da hori disumulatzen zerbait hori azterketan, ez? Zerbait idazten nahi zinetela ero, marrazki batekin ero, bani berdina. Ez dauka zerreginik, eta berez hemen marrazkiak osorik sartzean nahikoa izango zen, baina, hemen nago itxauten... Irekin aldi bat emon arte. Bai. Mostu finaua. Hori, ez, orduan, ingo dana, hemen hau, bueno, ez dizut, hemen salda badaukat, salda, errezeta honek badauka, gorengo danean da, zein ingo duguna da, oin, kaldarrezatu 3 minutu urrotzean, baina gero salda batean gehi barazkiekin eta egoziko dugu oilasko hau. Eta gero hemen lortzen dugun salda, honekin ingo du saltza. Orduan, salda honek izango dugu, bueno, saltza izango da oso potentea. Eta esan dagoan, nien jarritzen du bitartean, zuk itzegin, nik holan porrua, bueno, garbitu dut, hemen nire bildut, porru erdikin nahiko da, atzekaldea bakizue, mosketa batzuk egin, hor lurra izaten dute normalean, eta tartea garbitu ondoren, nien jarritzen dut holan disimulatzen, holan lana ingo nuke modan. Motel da txiki. Eta, bueno, beste gauza bada, elikadura, ez? Holan, oiuen, gaiakin bukatzeko, euren elikadura bai desberdina da, azkenean, oiasko batek, broiler oiasko industrial honek daukien elikadura, edo lumagorrexa daukan elikadura daola zerealetan oinarrituta, 160 gainera hartua da, horrei badau desberdintasuna, ez? Lehen zuk esan duzu. Ero, zelaian egotia hori asketa, ero, han hartu izate bai. Hori da, giharrak eta egotia. Azkenean, oso garrantzitsua da guk ze jaten dugun, gure osasunakin zer guztia funtsezkoa da, imaginau guk jaten dugunan elikadura hori kontuan hartzeko gauzia da. Eta hor, alderaketa bat oilaskoa ekologikoan izangoa zen, lumagorrian ez dut ezetan jaten duten hartoa, ez duzetan jaten duten, ematen ditenan jaten, ez duzetan ekologikoa izan behar. Nahi dut esan, orduan, harto hori, ematen diguna oio horri jaten, ematen badigu, ekologikoa baldin bada, oio hori ekologikoa izango zen. Orduan izango zen, zelaian hasitako oio bat, eta bera jaten duen guztia, jatorri ekologikotik datorren. Hau da, inungo industria ezer ez da erabili, ez pestizideaik, ez ezer. Bueno, irakiten hasi da, eta esan dakoa, beste minutu bat utziko diot, eta ero bai ingo dugu, ur guztiak endu, ostu ingo dugu, eta limoiarekin igurtzi, eta berez hau da, antzinako liburu batetik, liburu zar batetik atera duen errezeta, eta hor, bitxia dana da, esaten duela. Limoiarekin igurtzi, esaten lehenko, lotu, oiaskoa, ondo lotu, eta egozi, ondo lotuta da. Limoiarekin igurtzi, eta gero sartu barruan limoia. Abai, bitu. Nundi sartzen diot. Ipurdixa lotu? Hombre, ipurdixa lotu, hor ipurditik lotu, hankak betu dizkiot, eta hor da hon, tarte hori, itxi diot, hor ez dago sartzen. Ez dago sartzen. Orduan, nik ez dakit, lehenago sartzen dion, hemengo hasieran lotu baino lehenago sartu. Igual bai. Ero, nik ingo dudana, hartu, eta ingo dudana. Igurtzi limoiarekin, limoia bertan botako diot, eta limoiak emongo dio zaporea. Azkenean, oiasko eta limoia ni gustatzen zaite, oiaskoa frigitu baino lehen, limoi txorrota bat, labean erre baino lehen, limoi txorrota botatzea. Ondo eratzen zaio. Edo honek txinatarrak itxen dauen errezetia oiaskoa limoierara? Ez dut esantzen hori. Nik txorienan jot. Limoierara? Bai, hau da, oiaskoa frigituta, eta gero dauka olako saltza fin bat itxen dela hartu irinakin, eta limoi sukuakin, horan lodixa. Ez dotein? Ez badotein, ingot. Beste aurkezle batekin ongo zinen, agian erekin ez. Bai, ziur. Seguro nekin izan zeza? Ziur. Ikertukot, igual ez doten, igual etxian egin. Igual bai, Ustakita, inbeste errezeta inditxu gutxorien, ja memorixa txarra daukagula. Ni hemen abil eskuak jarten ze, hau bero-bero da. Bueno, errezeta gutxi genituen bebai patri gure memoria dana, nirea bintzat, nik onartu behar dauka. Ni ez hartu zure moltzuan, mesaz? Bale. Hori pixanaka lantzen joan behar dela, eta memoria, adin batetik aurrera, beti, kalterik ez digu egiten. Eta,
hementxe saltza honetak edo salda honetatik abiatuta, gero oiazkoekin jungo dana, zigorrek egingo dau saltza bat. Saltza deitzen da gorengoa, eta da, bueno, saltza frantzes bat, nun han Frantzian deitzen jakon saltza txikia. Eta segatik txikia, zer dau ama saltza batetik oinarrituta, osagai bat edo bi aldatuz, horrei die saltza txikia. Oin, azterketa, galdera, Zigor Iturrietarentzat. Ni oiazkoekin, no? Bai, zuretzako. Zuk Frantzian ikasi dozula da, lan inozula. Baina holako gauzatik, ez zugaleitza klasikoa nonin ezer. Zeintzuk dira, Bai? Frantzian egiten diren 6 saltxa amak. Ez dakit, belutea, ono da? Belutea, Espainiar saltza. Espainiar saltza, Bexamela. bai, tik-tak, arrautza, olioa, Maionesa. Mahonesa. Saltzen dute, bai, Eta, beste pista bat? Arrautza gurina, Holandesa? Holandarra, eta azkenik pomodoroa tomatiak tomate egiten dara. saltza. Hori da. Bai. Pomodoroa, gainera, pomodoro italiara ez da. Bai. Eta Frantzian bebai pomodoroa ditzen jake? Handik, Italiatik ekarriko zuten eta beraien ganatu. Hori da. Espainiar saltza ere, behitu, nundik, Bai. ez dakit nundik eta Hori beraien da. ekarriko zuten. Espainiar saltza da, bakizue, aragibolei edo gixatuei, itxan jaken saltza hori aragixena, ez? Tipula, azenarioa, berakatza, ardua eta aragizalda. Hori da saltza Bai. espainiarra. Eta, bueno, hortik garatuta... Eta hau izango zen, frantzesez ez dut esan, sos suprem. Saltza suprem, Prestatu edo behar saltza gorena, eta hori izango zen, saltza ama batetik hartuta, hau da, belute saltxatik, dala, ruix bat lehengo ein, irina eta gurina, salda batekin potoldu, zuri gustatzen gatu nitza, potoldu edo loditu, eta hortik abiatuta, zigorrek gero ingo dau, gurinakin, esnegainakin eta, olako, bueno, saltza gorena. Bai, oin jugu naiz gauza botatzen. Oiazkoa, garbitu du eta limoi erdiaren sukoarekin, o limoi erdiarekin, ondo igurtzi du, limoi erdia barrura. Bai. Hemen doaz, bi hiltze, honek hiltzeak, usaintzuak, eta piper beltz ale batzuk. Hau ere, barrura. Gero, azenarioa. Barrura, azenario bat. Bai, Kipula, hemen do, buket garnie, hau da, belar usaintzuen txorta ero, barrura, kipula, porrua, eta gero, aragizalda. Aragizalda normala, ero pastillakoa erabili nahi bauzue, gutxi gora era 4 litro, ero, bueno, estaltzeko gutxi gora dena gure oiaskoa. eta hau, oiasko izen da, oiasko saldiakin be, Oiasko salda batekin, ero nahi duzu, baina izan behar du, sustantzia duen zerbait. Orduan, hau, irakiten hasten den momentutik, bai, ordu bete, baina zu motelean. Zu fuertean izaten mago, oiasko azkenean... lehortu ingo da. Lehortu barik desegina, apurtu inalda. Orduan, ordu betekin nahikoa da. Kontutan izan da, gero, egia da tamainan arabera, baina nik hau errezetau kalkulatu dut, 1,5 kilo, 2 kiloko oiasko batekin, gutxora. Orduan, zu motelean ordu bete izan ondoren, atara, iragazi ingo dugu, eta gero jongo da, horrekin ingo duguna hemen, rus bat. Ingo dugu gurina, irina, esnea botako bagenioke bexamela izango genuke, baina guk salda erabiliko dugu horretarako. Eta gero, bueno, Patri, ingo duna, nik oin bai ez daukadala zerreiteko. Pasta gozi? Bai, pasta eguzi momentuan ingo dut. Gero. Hori bai dala, momentuan inbarreko zerbait. Orduan, utziko egosten eta ero etorriko gara, oiaskoa kanpoan daukagula ja pixat ostuta, eta salda bero-beroa eta ingo dugu hori. Belutea ingo dugu, esne gaina botako diogu, pasta egoziko dugu, eta ero pixanaka, bueno, itxura emango diogu. Habemos oiasko. Oiaskuz. Egozita, salda, iragazita hemen, eta oin esan dakoa, gurina botako dut hemen, gero irina ondo desegin, hasiko gara salda botatzen, eta holako saltza lodi bat daukagunean, esne gaina, eta ero ingo dana da horixe, moztu oiasko ataletan, saltzan sartu, eta pasta egozi, eta listo, ez dauka misterio handirik. Bikain. Itza berorrena da. Bueno, guk hemen Euskal Herrian ez daukagu saltza gorena esportatzeko, baina zehose gorena baukagu. Gorenak zein daude esan goikoa. Eta goiko kalea, goen kale,
telesaia. Bai, hor dago, hainik... Claro, errepikapenak eta itxe dituzte, ondiokan, ETV Zuk batean. ikusi oso barruan kalea? Ez dut ikusi, ez dut irakutzi. Alberto, horra barruan eraman barrazuk, gero bai. Bi urte txorinen lanien, eta ez dut ondiokan ETV-ko lan leku politxenera eraman. Politxenera, ez dakit politxena dan. Politxena nik uste txorinen dala, baina gira oso politxena da. Oso politxena da, eta Euskal Herriko historia markatu dauen telesaioa da, 3.700 kapitulo izatera heldu zan, 21 urtetan grabatu zen, eta 22 denboraldi aukizitxon. Bai, bueno... Errez esaten da, Errez esaten da, txorine behurbil egongo da, ez? Gu 2000 eta piku kapitulo mazkio, 10 urte ja, 10 urte baino gehiago, ni behintzat 10 urtera noa, oina, urtzaian uste ditu da. Ez, otzaian beratzen ditut, ekik beratzen ditut, nik ekin ere semiakin batera doa. Orduan, baina bai, ojo de Cristo. A ber, lasterra rapatuko ditu goien kalekoa. Zuk ikusten zinun? Ez da sekula ikusi. Benetan? Ikusiot, zatika, baina programa oso bat, ordutegiagatik ero, inoiz ez diko inzitu. Eta ez dut, etxean gutxi egoten itzen lehen, eta telebista horrean gutxiago. Nik ikusi izan dut etxean asko, Amama Joanik ez zauen kapitulorik galtzen hor arraldeko abenturak eta Maria Luisa, eta, bueno, hori biltzen zeien. Ez, taina, a ber, jendearen burmuinean hiltzatuta daudela izen horiek, eta hori da, nik oenkara, aipatzezun bakoitzan, 2-3 personai danak nik, esan zan, txapas. Txapasan horrena baiko horatzena, zentzun da. Tabernakoa, ez? Gauza beria, bakizu, neak eramiakoa, ostela izan. Claro. Horrek, egisa da, fikziozko telesail honetan, hau izan dela, euskal aktorien eskola, pasada bat, eta hortik atara diela, Aitor Luna, Itziar Ituño, atara die, hori, Barbara Goenaga, Miren Ibarguren, da gaur ikusten ditugun, aktore handi horrek, goen kaletik atara diela, eta, gure txian hemen ETV-en, egon diela, beraz, eskola bikaina izan da. Eta hemen txolan, bi anekdota edo bi bitxikeria kontatziarren, behin telesail horretan, egon zan, olako, ume bat baitu zabien, kapitulo baten. Eta orduan, bertako aktoria umie esan, eta berez, Gernikako esan. Orduan, batean batek telebista ikusten zabien, eta ez dakit fikzioan eta teleberrixan artien, ez zauen desberdintasunik itxen, nun, ertzaina editu zatzen da, izaten hori Gernikan dala? Ume hau baitu dabiena Gernikan ikusi dut, eta emosaden datu osuak, pentsatzen, benetan izan zala. Berez, pentsau. Bulutxuak. Niri, goratzen naiz, honek dorre bikina gertatu zanean, estatu batuetan, ninet, hon izan, goizean, kroseko ondartzan, olatuak hartzen pirauarekin. Eta kotxeran zanoa la pirauarekin, taberna batetik pasatzen naz, eta ikusten dut, telebistan, irudi hori, nolan dorrea esutan, erota izteta. Ze pelikula etera hori nik ikusitza dukat. Eta hori, hori, karo, ez duzu imaginatzen, nik uste dut, telebistan pelikulan batero jarri zutela, eta pelikula bazara. Hemen ikusi, pixkanaka salda botatzen doa, eta, loditzen doa, gorputza hartzen doa, eta azkenean, esne gaina botako diot, eta hemen zu motelean utziko du, irakiten, oiasko sartu arte. Eta, hemen gure saltza gorena. Beste anekdota bat goen kalekin pasau zana, Maria Luisan papera itzen zaben Kontxu Odriosolak, jaso zauen eskutitz bat, pertsona batena, esaten oso txarto pentsatzen jakola, bere jarrerak, eta bere oso gaiztua zala, eta horrela ez izala bizitzate. Berak, esaten zuen kalean jendeak elitzen zule, esaten, holako ezin da izan. Eta gauzia da, eskutitza, jaso zala, korreoseko norbait jasoko zauen, eta adi ibili izan, ETB-ra gerturatzeko eskutitz hori, ze, bertan jarten zauen elbidea, zan, Maria Luisa Galardi, boga taberna, arralde Gipuzkoa. Batean batek horra idatzi zauen, eta hori eskutitza bidali zauen horako postontzi batera, beraz, imagina, jendeak ez dakit fikzioan da, ez fikzioan artean, desberdintxasuna itxen dauen, baina, anekdota hor geratzen da. Baina, nik aktoreren baten hori entzundotzat kaletik esate dutziela zehose da, osein jotza zuzure alabari, ez dakiz da.
Baina hori pelikula bat izan zen. Zaizuri gerta, baina nire askotan kaletik juten ez, da, jente nagoza, geratzen zaitu, eta azten zurekin berbaiten, karo, gu bereien dako egunerokotasunean, eguneroko etxekoa gara, egunero ikusten gaituzte, orduan, geratzen diazko hitz egiten, da nik hau nik zertaz hitz egiten, ezagutzen dut ez, zerbaitetaz bai, hitz egiten ari zeira moduagatik, ematen du, ezagutzen garela, ez? Claro. Eta berak ez, zuke nauz ezagutzen niri, baina egunero ikusten zaitu da ez da, bale, jo, eskerrik asko, ez da izan. Hori, gurekin izaten bada, bueno, gu ez dakit, oitxuta ez, baina, bueno, pentsau zeike horregatik dela, ez? Baina hori pasagoko nira mai, nire koñatiko udaletxean itxen daulan, eta bilera batera joen zan. Eta etorri jako neska bat, da nire amak esan zaben, nik hau neska ezagutzen dut, eta neskia konfiantza pila batekin, eta neskia esan nire jarraitzaia Instagramen, da nik noixian behin, nire ama, jartzen dut bere bidixuak, edo berakin olan argazkixak eta, karo, berak ikusi zanean nire ama ezagutzen zauen. Eta nire amak nola itxen zaben berba, eta ze gustaten jakon da olako gauzak. Orduan, joen zan da, hombre, idoi, hasta kizetan nire amak baina. Zuzein za? Eta, olako gauzak bai, gertatzen. Bueno, Patri, ikuste duzu ja, gorputza, nik uste dut horrela utziko dut, gehiago ez dut finduko, onben honei salda botatzen. Eta orain, ez negaina botako diogu, eta hemen utziko pixkat irakiten, eta bien bitartean oiasko amosten jungo naiz, eta hor sartzen jungo naiz. Salda ja, kenduko dut hemendik, eta hor utziko dut. Eta saldatxoa, holan, igual emango estazu. Saldatxoa bakizu nok erango daen. Dana ez, baina nik erungo taputxo bat, ez? Uste inzut. Inungo arazoi gabe, ze salda hori azkenean pentsa. Da, salda, gehi? Gehi salda berbili. Gehi oiaskoa, gehi barazkia, gehi orduete izan dugula, eta... Bale, hori, gatza botako diotorri, hemen piper beltza bota dut, eta hemen, gero esan dakoa, pasta, sortzi bat, paketean ikusten jartzen dut, sortzi 10 minutu zegoziko dugu, eta hori jongo naizena hemen, oiaskoa askatzen, eta monsten dataletan. Sartuko ditu iztarrak, sartuko ditu egoak, paparra, oso ondo, bikain. Saltza goren batetik goen kalera joan gara, eta oin etxe goren batetik pasako dugu. Eta Zema goren gauza. Bai, ez da, hemen Euskal Herrixan olakoa gara. Eta bakitzu egoitza bat dauela Euskal Herrixan Lapurdiko kanbo herrian, deitzen jakona Versalles Euskalduna? Egunkarian irakurri nuen albistea. Ez zara egon. Enaiz egon bertan, ez. Kanbon bai, bat aldiz, baina etxe hortan ez. Etxe bada, azkenean egoitza bada, Arnaga etxia dauka izena, eta Lapurdiko kanbo herrian dau, eta goitizen hau daukaz, dauka laurategi oso handi bat aldamenean, eta euskal estiloko etxe tradizional bat, omen dala oso politxa. Hori, famatu batena, zein da zen? Edmond Rostand, idazle frantzesana da. Bai. Eta berdan, gerturatu zen, 1900 urtean, ze medikuek esan zotzan, Lapurdiko olan temperaturak eta eguraldixak ondo ingo zotzala, bere osasun handako, han geratu zen, maitemindu zen euskal kulturakin, eta 1918 arte bizi izan zen etxe horretan, eraiki zauen olako etxe politx bat, lorategi bat, eta gaur egun museo bada, baina bisitan joan zeike oso politxa da, nik argazkixen ikusi dut, nagoen ezagutzen besta, berez, hor markaukot nire zerrenan, planen zerrenan luzia dela. Planen zerrenan saltu. Gure izak hartuko ditut, eta gure izekin hobeto moztuko dut. Kanbo eta inguru hori dana oso polita da, baina etxe hori esan, eta nik hori egunkarian hartu zen albistea. Beraz, joeten manazolan asteburu pasa, ze laizzer oparitxo baten biot eta ez daukat ideerik, berez, ara joen, Arnaga etxia ikusi, eta ze gomendatzen doztazuan inguruan itxeko? Ingurua, dena, orokorrean, dena. Hartu eta handik ibili. Denak, zora garria. Iparraldea, Euskal pastela jan. Noski, espeletatik gero pasau, Ainoa eta oso politxa da, zait, piraua aipatu duan hortan, hor arrozatik hor juten ginen baita bazeoen jetxira bat, eta pirauan ere han ibilitan hau. Errebkak eta jisten nituenean, beste gari batzuetan. Espaldi duela eta 5 urtero. Termako ez dozti hemen di. Bai, hombre, frantzesez ustotala kanboles benz. Bortxe. Eta horrek segure dago esan euskera, ez ez dakit frantzesa. Kanpoko bainoak edo ur termala, parkatu.
Ez gara internazionalak danak da. Gorengo saltza honetan, dago berzio bat non boilurra botatzen zaion honi gero. Baitu, fina. Boilurrarekin ontzen du. Eta hemen, oiaskoak utzi digun, salda, barrura. Bueno, honi, eserrez, falta zaio. Bueno, hemen, 6 minutu falta zaizki honi, bitartean, gure oiaskoak gorengo saltzan hemen pil-pil egiten, eta ere izango da hori, zerbitzatzea, bi aukera. Niri gehien gustatzen zait, behin pasta egosita dagoenean, pixkat salteatzea, olio pixkat egin, eta ero aldamenean jartzea. Baina, bueno, zuen egizun, errezena bai, bestela hau jarri, eta aldamenean da, jan. Baina hori gero. Bueno, tatxan. Hau, listo. Pasta egosita, Patri gaina behiratu puntuan dagoela, ez? Puntuan dago? Ja, disumoratu. Badau. Dau, Frantzian, pastakin ez da bejango, imaginatzen dut. Zailo. Zerekin zerbitzatzen da tradizionalki. Aukeren artean, hau jartzen du, pasta bat. Bai. Bai. Boilurra ez da izan da, esan nuen, pasta ero boilurra, a ber, zein da merkeagoa. Hori birizina, venga, pasta, venga. Onartzen dugu pasta, baina aukeren artean sartzen dute, Beitu. Bai. Ero, kuskus batekin baita, nahi dut esan, garai batean ez, suposatzen dut barazkiekin, erorelako, hain genduela hori, barrengorriekin, erorelako batzuekin, jarriko zutela, baina edozerekin, Xona, saltza dau, saltzak dauka itxura bat. Bai, gorengoa. Gainera, beitu. Nik urrengo erreztarako, hogei xabian hauen, eta putxo bat sobra jat, sobra bain bijat, beraz. Saltza hola nigurtzeko bai? Baita ere. Bale, hartu, eta ezan dakoa. Atarako itxutez, sardeskak eta... Sardeskak eta atera. Labanak. Iepala. Eta pasta ez dauka oitura, baina placer bakarra ero holan, askotan askar da ibiltzen garenean da, haragiekin eta olakoekin, bai, ez lagungarri bezala. Ondo etortzen da, gaina hori, ez du ezer gehiago jan behar, hori hartzen badu. Eta hemen daukazue, aldamene batera, gure oiaskoa gorengo saltzan pastarekin. Bueno, atzoko barraskiloak ez, baina gaur hau. Hau bai, ja. Hau ez da gauza bada. Bai, ez? Xamurra hongo da. Hori bai, ordu bete onda egosten. Bueno, eta guk hemen orain, Patri, saltzari gurina eta bota izkiogulako, baina nahi dut esan, hau bestela, oiasko egosita doa. Garbian nahi badugu, saltza olako garbi bat egiten badugu. Bai, baina oso, oso xamurra, benetan testuria pasada bat. Eta nik uste dut ondo kombinatzen dagoela nire urrengo errestaken. Pote? Nik pote. Oso frantzesa. Pate gorena. Eta, bueno, pate bat ekarri dugu, baina ez da pate frantzes batolan aragixekin edo tradizionala, baizik eta pate vegetala. Vale. Tomate lehorra, feta gazta... Ez que ya laburpena eta da nahi, bioze, ez dauka misteria hundirik. Venga, kontau nola emar dozun. Gazta krematxua, feta gazta, tomate lehorra, irabiatu, estixa, oliba olioa eta limoizukuakin, gatza eta piperbeltzakin bai, ogixa txigortu eta pateakin zerbitzatu. Tau! Ona! Gaurko bi errezetak errezak izan dira, batek denbora dara mazkenean, egosten eta behar duelako, baina gero bestela, eta hemen Patrik eta biok esaten dugun askotan, ez da zertan egon behar gainean egosten dan bitartean, baizik eta beste gauzatzuk egitea bada, Eta mentxe, ogixa apurtxo batekin, oso ondo. Ogixa txigortzen. Bueno, guk hemen gazta inguruan askotan itzen dugu bere onurataz da, baina ez du itzein inoiz, badagoela jende bat, alergia ere, badiola, gaztari. Nik egia esan, ez dut inor ezagutzen. Baina, gazta dandanei, batzu badauz, beixanak, ardixanak, bai, ez dakit, baina, hor, ez dakit, orokorra dan, esnekiak igual. Gaztai ero lan, ez? Orduan ikarri du. Kasu honetan, hemen gazta krematxua beixana, eta gero feta ardixana. Orduan, zabaldu iten dugu, bakarrik hauntzana gehitu, eta bufaloana, eta ja denei.
Ez da, hor azkenean, bueno, badakizu azkenean alergia dira, hor reakzio bat gure gorputzak egiten duena oso erasotzatero hartzen du zerbait kalte ingo dio moduan, horren kontra egiten duen reakzioa da, ez? Da, batzuk, sintoma ezberdina daude. Eta gaztarenekin, berdina gertatzen da, batzuei sabeleko mina, izan alda bat, gero askurea, gorritua, salaren gorritua, eta gero holan arna sartzeko zailtasuna, gero, bueno, alergietan gertatzen dana. Hor, bueno, ja estremoa izango zen, intolerantziak, parkatu. Intolerantziak entzun ditutara, gaztai eta esnekiek, baina alergia, ez da sekula entzun. Ziur norbait badagoela, segia da, daudela oso alergia bitxia, nik esan, hemen aipatu ditut inoz. Lagun badaukat, hotzari alergia diola. Hotzari? Hotza arpegian ero azalean. Zerixo sabiz? Zerixo. Hotza egiten duenean, hotza hundia egiten duenean, espadoa dana, betaurrekoekin dana tapauta eta arpegia, gorri jartzen da dana. Pentsatzen brometan esaten zinula eta Kanariar uartetara joten zela Gabonetan, edo. Ez, baina hemen neguan egia da. Bueno, azken, berak esaten da, Euskal Herri tropikal honetan, hau bilakatzen ari da Euskal Herri tropikal honetan, gero eta gutxiagotan jun behar da, baina nik askotan batzutan eskola, ara ikusten nuen nola etortzen zen, dana bufandakin dana tapatu da, zen, Jesus, neska, horren besteko hotzik ez da egiten da. Ez alergia, eta ni bromatan hartu nian, baizera, broma da. Ez, serio. Nik enak isen. Eta gero entzun dute, beste kasuren bat. Betxo, hemen patean jarri dut tomate deshidratatua, baina gero olixotan datorrena. Gero olixotan espezia batzukin. Hemen, 2 koilaraka da eskuzabal oliba olioanak, jarriko bai gatza eta piperbeltza desente. Oso, no. Eta, Irrindu, besterik ez da. Hoxa. Bueno, guk nazioarteko egunak eta hemen askotan aipatzen ditugun hontan. Gaur bada? Gaur bat oso garrantzitsua, agian garrantzitsuenetakoa. Zein da ba? Gaur da ama hizkuntzaren nazioarteko eguna. Baitu. Eta gure ama hizkuntza zein da, euskara, orduan hemendik, euskaldun iztun guztioi, zorionak, eta animoak ematea, ze egia da, hor, estadistika batzu daude. Bez gaur gure eguna da. Gure eguna. Euskaldun eguna da. Bueno, azkenengo 2021 ataratako azken inkestan, horrateatzen zen, 1991tik ona, 200.000 iztun gehiago daudela, orduan 300.000. Orduan 400.000 euskera zekitenak kalkulatzen zen, eta gaur egun ja 700.000 Euskal Herrian kalkulatzen da, dakitenak. Baina nik, zen nahi duzu esatea, oso negatiboa naiz kontu honetan. Bai? Bai, ze dakitenak jende piloa dago, baina erabiltzen dutenak gero eta gutxio. Eta hor, zenbaki batzu daude, Bizkaian euskararen erabilera kalean, kalean esaten nahi gara, azkenengo 10 urteetan bera egin du, Gipuzkoan azkenengo 5 urteetan bera egin du, gero horre emaitzarik okerrenak iparraldean ematen ari dira, ordea Nafarroan da Araban gora egin du, eta gero hirietan joan da, Donostin azkenengo 10 urteetan bera egin du euskararen erabilerak, Bilbon azkenengo 15 urteotan beraka doan zerbait da, Araba Iruñan horre mantentzen da, 1987ko antzera mantentzen da, Gasteiz da bakarra, igo indana, eta Baionan jendea entzuten da gaztelania euskera bezain beste. Orduan, ni hori askotan tokatzen zait orain, eskoletan da juten naiz, eta inguruak asko egiten du, ez da berdina, ni joan izan ez eskoletara, ez da, Azpeiti aldera, ero Markina ingurura eta han egia da, horako janariaren inguruko ikastaroak eta ematera, eta han gozatu da, umeak kalean ja, jolastokian euskera zentzutea, eta erotokatu zait, sexta hora ero azkenengo sexta hora joan itzen, eta egia esan, ulertu denak ulertzen ziaten, nik esan, bentak hori, lehen, zuen gurasoek ez egiten ezer, zuek behintzat ulertu egiten duzue, baina euskera erabili, eskolan bakarrik, bera indako da, eskolako zerbait, eskolan erabiltzeko zerbait, eta hortik kanpo, tokatzen bada kilometroak era, ero ibilaldiara ero jun, eta hango, bere, giputxi batekin ligatzea, orduan, entonces hablamos euskera.
Baina bestela, eta esaten du, jo. Bai, pena bada. Pena bada benetan. Orduan, a ber, egia da, euskeraz dakigu, baina hitz egin, erabilin behar da euskera, eta, hori, egunerokatasunean, mesedez, saiatu gaitezen, euskeraz hitz egiten. Eta kosinatzen. Eta praktikatzeko ikusi txoriene. Hori da, jende pilat egiten du, Hementxik jarri dut, gure patea, pinasia apurtxo batekin, perresiakin, olibakin, eta hementxe gure ogi txigorkixakin, beraz, gure patea prest. Baitxo. Ogitxo bat zuretzako, bestien nitzako. Sarratza fregitxoa bezala, txof, eta holan. Hori da, zona. Egia, tomateak ematen joan ikutua oso da. Eta hau piperautza pikante apurtxo batekin edo gozo apurtxo batekin bai, itzel. Bai. Gaur ondo bokatu dugu, bixasea euskau. Ostegun, bigalak. Ñokiak. Ñokiak eta zuk? Zuk? Ni tortilla. Arrautza eta patata kontua joango da hor gauzia. Bihar arte, agur. Agur.